Lehenengotan, txalo bero bat mesedez gure bikoizlarieri, Felix Arkanazo, Edu Gorriño eta Xebi Atentzia. Eta lehenengotan jakin dezazuen gutxi gora bera zenolako pertsonaiak edo bikoiztu egitituzten, bideo bat jarriko dugu jakinarazteko. Aitzakiak ekartzen etorri beharrean zoazte informazio gehiagoren bila! Garaia irtengo da! Ez ustean eraso eta denak hautsak egingo ditugu! Eta zuetariko norbaitek bere egitekorik betetzen ez badu, lore hau bezala desegingo dut! Enator zu menperatzera, jota bertan txiki egitera baizik! Ez dut itxaron nahi, burrukatu baizik! Irten zaitez, hil egingo zaitu! Zatoz hau ikustera, Watson. Errekinaren tutuak ebakitxo bat dauka. Zerraz egin diotela esango nuke. Jakina. Ez da erraza laguntza ona aurkitzea, Begira, nik Riotxu agentearekin hitz egiteko asmoarekin etorri naiz. Aurrera, muga guztiak hautsi arte! Ez dago jokoan maltzurra izatea bezalakorik! Bai horixe, laborategian egin nuen nire gordelekua. Handik cross-fusio datuak lapurtu ahal izateko. Ez zaitez mugitu. Zure nagusia tiro ziltzea nahi espaduzu. Itxaso lautiki ez egitea lortu dute. Neure aurrean ikusi nahi ditut. Gaster mundu osoa neure eskumendean egongo baita. Utza vampiro gain-gainean daukagu. Dog, zuk jarraitu aurreko laurei, utzi vampiro geure esku. Bai, badaukat, sake katiloari otxoko esaten diote batzuek Japonian, eta nor da argazkiotan txokolate zaleena, Yoshiaki Hara jauna. Ez duzu horratio nire agintea zeukartu nahi izango, ez da lagun! Segurtasunez eta arauak ondo betez gidatzen irakastea izango da helburu nagusia, batez ere gidari gazteen artean arduragabekeria nagusitu delako. Batman zare borrokalari onena! Ezin dut onartu hemen hiltzerik, oraindik ere nire egin beharra bete behar dut. Bai, ez arduratu horregatik. Ez daukata ahaztuta zuei denoi mesede bat zorti zuedala. Poztekoa da beste urteren ondoren gogoan nauzura ikustea ene faraoia. Nire mendeku asko zere gozoagoa izango da honela. Orain zuen hori eta nire suntxipen erreinua hasi egingo da. Benetan joan gaitezke egan? Zordizudan itzal guztia zugazaba, enago hain ziur. Satan, zer gertatzen da? Egin alak egingo ditut irabazteko. Zer gertatzen da ezpata ateratzea lortuta gero? Ez, hori ez da egia. Aitonak ni magoa izatea nahi duelako, sorginkeria mota guztiak idatzerazi dizkit. Eutxi! Amaitu da. Zure borroka da orain. Kalean galduta ibili naiz eta zer egiten duzu hemen? Ezin duzu lanik egin, salatu egingo zaituzte. Utzi bakean. Zergatik aserretu zara nirekin? Esaidazu, jakin egin behar dut. Ez dute zer ulertzen. Ni Megaman naiz, poste naiz lagun. Megaman? Bai horixe, ni neu ez besterik. Zure neurriko netnabia nauzu, zure itak programatu nau. Begiratu arretaz barandari. Makila markak oraindik ere argi ikusten dira bertan. Ikarketa hau zeuen kontura egitea erabaki duzue, nik ez dizuedalakoan ikartzen utziko kasua arriskutsua delako, ezta? Baizera, Kluke! Zaldun maisu hori lehenbailen bilatu eta bere ikasle egingo naiz. Horrela, zaldun maisu baten ikaslea izan da... Haragiriko xoena harri gainean erreta, Songoko txibitaren buruan! Txalo bero ba, mesedez!
Bueno, ikusi duzue gutxi gora berako zein pertsona izan dien, eta bain galderei emango diogu aurrena. Lehenengoa, nola bihurtu zineten bikoizlari? Osea, nola izan zen prozesua, gutxi gora bera? Lehenengo eta behin izatea erdoz argituta utzi gaituzula edo utzi nauzula hori ikusita egin duzun antarki eta zelako filme zatiak eta bildu dituzun, ez? Nik batzuk gogoratu behar nintzen egiten, adibidez Flyden abentura edo ez dakizun. Hauek, ez dut esan, baina irudi guzti hauek, irube bikoitza euskal gidoi encodings.comek aurkeztu dizkigu, premiaz, badakate, material asko, euskaraz. Itzela izan da, eta zure galderari erantzunez, nire kasuan nintzen, ez dakite, jenteak interesatuko zaion, baina, ni gaztetan, ez dakit, 18-19 urtekin hasi nintzen fisika ikasten, Leioan, lehenengo kurtsoa egin nuen, ondo, baina bigarren kurtsoan hasi nintzen geota gehiago tabernara bidea hartzen, azkenerako kursoa bukatu gabe erabaki nuen utzi behar dituela ikasketak eta beste zerbaitetan hasi behar nuela. Orduna, akordatzen naz urten zala lehenengo anuntzioa periodikoetan, bikoiztaileak behar zilaz ETV, hau gertatu zen, hau izan zen 82an. Eta ETV hasi zen emititzen 83an. Orduan, ETV behar zuen materiala doblatuta edukitzea, emisioak hasten zirenerako. Eta maiatzean edo, 82ko maiatzean edo ikusi nuen lehenengo anuntzioa dobladoreak behar zirela, prestatzeko. Eta, niri sasoi hartan, ni euskaldun berria naiz, eta sasoi hartan buruti zitzen pasatzen ni euskara bikoiztu nizakenik, baina etxetik ospain nauen, uda guztia Andaluzia aldean pasatzen nuen, izan nauen moduan biharra topatzen tabernetan, daolako lekuetan. Eta irailean edo buelta nintzen etxera, makur, gurasoen etxera berriro. Eta ikasketak utzitan nituenez, zer egin behar nuen. Eta berriro agertu zen ikuiztaileak eskatzen anuntzio bat periodikoetan, eta orduan aurkeztu nintzen. Gogoratzen naiz Xeberri, oindala gutxi jubilatu zaigun ikuiztaile bat, berak egin zidala proba egin, da, proba hori gainditu nuen, da, urrengoa izan zen, kursillo labur bat egin, eta gaina sasoi hartan kursillo egin da laster-rasten zinen lanien, danak ziren berriak eta jentea behar zen, eta hori, 82ko irailean bertan edo urrian hasi nintzen nire lehenengo doblajeak eitzen, eta gaur arte. Edo? Neu behantzera baten, ondartzan nengoela bai horantxik begire, da historiako ikasketak eta iztekotan, eta zer egin eta lanen bate bilatu eta honekin kombinatzeko edo, eta ikusi nuen, ahotzak behar zirela, Galdako estudiodako, eta presatu nintzen irailan, eta gauza bera, beharrezkoak ziren abotzo mota guztietako jentia, eta, egin genuen 15 eguneko ikastaro bat uste, otoso laburra, 15 edo hilebetekoa. Eta, gelditu ginen boltza baten, gero abenduan hasi ginen konbokatoriaka diarik eukibarik, giroak egiteko, edo bombero 16, gizona 14, eta holan hasi ginen apurke. Aste santuen beste ikastaro bat egin genuen, eta orduan izen zen hasteko K2000. Orain K2000 egiten dira hainbat eta hainbat grabaketa, lo que faltaba, ni más ni menos da, Claudio Landarena, horre egiten da, ezta? Eta hasi ginen erderaz eta euskeraz bikoizten da, bietan. Handik eta gitxira, kontratuka, dana egia. Asuntoa zen, garai hartan 85ean, izen zen 86ean, oraindik dana egoan bikoizteko eta egiteko.
ezta? Eta orduan errezagoa zen, orain baino, bikoizketan hastia, ze naiz eta ezkinen oso onak, nola beharrezkoa zen dana egoan egiteko, errezagoa zen sartzia eta ikastea bikoizten. Eta gure suerte izan zen, garai horretan hastia bikoizten, gero batzuk jarraitu diogu, hobeto lotxarra diogu, eta gaur arte jarraitu dugu bikoizten, tanetarik. Garai batein genuen freelance moduan, gero kontratatuta, enpresentzako merkeagoa zalako, gero atzera hasi ginen freelance moduan, eta ibile gara Donostin, Bilbon, eta Euskal Herriko estudioetan, danetarik egiten. Osea, erderaz, euskeraz, publizidadea, eta gaur arte, da gauza bera. Nau beharritute gelditunaz, ze gauza batzuk aiztuta eukidoaz, personaje batzuk, eta alanda segun eskerrik asko, egindako lana etik eta etik. Feliz? Nire kasun, zeben antzeko da. 82 ETB eiken zegoen, 83ko urtarrilaren batean emititzeko hasteko zan, berroen sortu berra zegoen alako estok moduko bat, da horretik hasi zan, ETB baino lehen hau alako prozesu moduko bat ikastaruek eta eiken bikoizle bile. Ni irakaskuntzan nengoen, karreri amaitu barri, irailen irakaskuntzan hasi nintzen, ikusi neban, nire guru hor sartut bizitza osorako, FP baten orduko FP-ek, neko geriek zin, beste batzun ikuspegiz oso txoio ondizia esana, bizitza osorako lanpostu seguruek, nintzako zan segurako kondena zinuen. Orduen, pizkat hori bikoizketaren barri izene ban, ez lagun batek abizo, galdeko nik asteru biken da biz, laro eta biken, gaztero geta marrute beteko hori, denpori bizkordoie. Eta, erakargitzen zaten, handik eskapetiarren, da bai, egitea da, eduk esan dagoena, nahiko sorteko izin ginela, momentu konkretu horretan egotiek. Eta ze hartu behar da kontuan bikoizlaria izateko edo bikoizterakoan? Osea, ze hartzen duzu referentzi edo bikoizterakoan? Bueno, hor dau, adibide bat. Aktor izateko guapoa bazara, eta gero kapaz bazara interpretatzeko eta fenomeno, ezta? Claro, zer gertatzen da, gure kasuan, abotz ederra eukitea bada karta de presentazion moduko bat, ezta? Baina, abotza ez da izaten, azkenean luzera begira, abotzak emon gotzu, igual, abotz ederra dekozu, protagonista egiteko edo denonaleko. Baina, azken batean, interpretazioa da, asuntua, hemen horretan dago asuntua, osea, kapaz, izan behar zera bikoizketan bizitzeko, apurbeten tanetarik egiteko, komikoa, marrazke bizidunak, luze metraiak, seriak, abotza aldatu, abotza diferenteak epini, marrazkietan egin bate personai egiteko, baina azken batean da interpretazioa. Hortik aparte, abotz eder bat badeko zu, da hori guapo izatea moduko, ez da? Da, abantaila bat eta bentaja bat. Baina importatzena eta funtseskoa interpretatzeko kapaz izatea. Nik uste doblatzie jenteak uste duen baino errezagoa dela. Nik uste bai dau teknika zati bat, parte bat, ez dakit hori kontrolau biozu, ez dakit kapaz izan biozu, esaldi bat ondo hauskatzeko, ondo esateko, eta gainera esateko behar den momentuan. Ikustu duzuna personajea, hau asaltzen dagoenean, eta hau izten dagoenean, bukatu esaldia, ez? Eta hori lortzen bauzu, kontrol hori eukitzea lortzen bauzu, nik uste interpretatzie be importantie da, baina nik uste jente gehienak azkenean atatzen dau. Behin hori teknika hori euki eskero, nik uste bai, gusto pixka bat eukitzea ondo da, esaldiak esaterakoan, baina kontuan izan behar dugu guk referentzia batekin lan itzen dugula. Normalian, ez dugu hemen Euskal Herrian doblaje gutxi itzen die originalak izateko. Hau da, hemen egin jako irudiak, hemen egin jako marrazkizudunak adibidez, hemen gutxitan sortzen dugula
jatorrizko berzioa. Erronka eta gauza gutxi ez. Gehienetan, kanpotik ekarritako erositako materialak, eta, normalean daukazu inglesezko referentzia edo japonierazko referentzia. Eta, referentzia hor daukazu, eta, entzuten duzu, nola esaten dagoen tipuak, aserre edo posik edo oiuka edo ahopeka, ez? Eta, gusto pixka bat eduki eskero, ahopeka esaten baduzu, esaten badau, super, bai, eta, belarri pixka bat, belarri ona eukitzia be laguntzen gau, ez? Kantonazioak, irakurtzen duzun nian bezala, ez? Irakurri, zentzua emoten, ez? Gauzei, ez? Baina, bestela, nik uste dute azkenean ikasi egiten dela, eta Eduardok esan da, ahots hona eukitzia, behar bada lan aukera gehiago emotorzu. Ahots polita baldin baukazu, zendu eta beti daukazu aukera gehiago, protagonistak itxeko, dokumentalak itxeko, publizitatea itxeko, orduan lan gutxi dagoenean, zu aukera gehiago baldin baukazu, beti aguantatzen duzu hobeto, ez? Ahots berezia baldin baukazu, gutxitan tokatuko zaizu protagonista bat egitea, gutxitan edo inoiz ez dokumental bat egitea, dokumental baten narradorea, ez? Edo olako lanak, ez? Orduan, klaro, lan aukera gutxiago daukazu. Ez bikoiztaile txarragoa zailako, baizik eta, zure ahotsa, beste muga batzu dituelako, ez? Hori, esan behar da, bikoizle asko dozer igual, ez tekera ahotz espektakular bat, oso onak dienak, kapaz dienak, interpretatzeko oso gauza zailak eta oso gauza politak egiten dutenak, ahotz eder bat euki barik. Gainera, hemen Felix badakizue, Goenkalen egon dala urte askotan, da aktorea dela izatez eta ikusten da. Eta zu nola ikusten duzu, nola ze... Ez ergitzi egote gehitzeko, nik uste dute ardatzi nagusizienak egitu da biziak, ez? Hore, pizkate hanka askotako maize izango ditzake hor eratu biherra. Baina, horrek eratu ezkerro gitxi-goiti betik, nik uste dut, batzutan egize da, komentarizuak eta entzuten duguz da, pizkat mitifikaute ezete dauen bikoizketaren zailtasun eta teknika eta ez dakizar eta azken baten jolasabe bada, arlo hori batzutan galdu iten da, da jolasaren bitartez batzutan, ez dugu zango katxondeuen ibili bidani, baina, jolasabe bada da gitxi-goiti betiko neurri batzuk edo baldintza batzuk zain dutela, aurrera tapitu. Gainera pakatu dago bentaja bat, dekozu, zebek esan dagoena, dekozu original bat, hor dago referentze bat, ez da kreazioa. Dekozu ja, lan erdia eginda, kopiatu egin behar duzu, han telebistan agertzen dana, bat, bi. Gu eskari itzultzaileak, naiz eta batzuk itzultzaile lanetan digin izan dut. Ez da, baina, asuntoa zu salan sartzen zara, dekozu originala, testo bat, ja, euskaratuta, por lo cual, ja, dekozuan testoa jarrita zer egin behar duzun, neurtuta daukazu, suposatzen da, ja, ajustadoreak neurtu egin duela, bi, hiru, salan dau zuzendari bat, ari emoten dutzun edo konteu egiten dutzunek badoitu zure pertsonaiak, momentu honetan, igual hasten gara, kapitulu erdian hasten gara lanean. Baserek dago azarren nire pertsonaiak, zuzendariak erreferentzia emoten dutzun. Orduan, efectivamente, ez da, ez erreza, oitxura euki behar da, baina hain zaila ez da. Osea, gauza biak. Zer gertatu da, erderazko bikoizketatik dator batzutan hori mito hori, ez da, bikoizketarena. Nik ez dakit komplejo apurbet ez etera. Gu izatezkaro aktoreak gara. Aktoreak abotza gazantzezten dugu, ez da. Eta nik ez dakit batzutan komplejo hori ez etera dauen. Aktorearena como de segunda fila, ez da. Gu aktorea gara, baina eskurru antzesten zuzenean, eta egia esan da, ikasita, ofizioa ikasita. Hori da beti gertatzen dena bikoizien artean. Baina... ez dakit ze esan.
igual, hirugarrenekin pasatuko gea, oin, ja, metidos en materia, dena. Ikusi duzuen ezkeo, Son Goku Son Gohan da vegetaria, eta badakizuen ez Dragoi Bola mundu osoan sekulako arrakasta izan zuen, nola gogoratzen duzue zuek bikoizketa? Osea, Dragoi Bolaren bikoizketa. Gutxi da. Hasi ziren gogoen dekot Pilafekin hasi nintzela, hor agertu da, Pilaf da. Hasi ziren serie, itxura honeko esan, batez be, hasi ziren gogoan badukazue, zan zazpi bola bat, sorta baten bilaketa, eta horrek halako, planteamendu iniziatikoek edo klasikoek die, eta erakargarriziek izeten die beti. Gerora aldatu izan, gero hasi ziren, burrukak gora bera, eta azarraldiziek, eta abar. Da, nire gustorako behintzet, dobladoren moduen, askoz beneko zua huebe izeten hasi zan. Zer, dana zan, oiu eta diarra eta pizkate batzutan nekagarriziek behizeten zan. Baina nik neuk behintzet inora enaban sekule susmau, zenbaterainoko arrakasta eukite ban, eta zenba jenderentzat Dragoi Bola izen zan, euren hautzaroko edo nerabe gaztaroko serierik kutxunena eta favorituena, eta gaur egun ondinope, harritute geratzen az, zeinen gogoz eta etorten jatan jentie, ia benetan vegetan azen, da honei beha, antzerako ustote pastentxakila, zongo, hori, jentien goguen eta barrenien geratu da betirako, da hori ikutzako nahiko harrigarri eta posgarri zen da. Eta zoratzeko? Bueno, gogoratu, hogeta ez da gizen bat urte paso diela, ze okerrezman hau... Hogeita bosgarren urte horrena uste dutela gutxuna bera. Euskaraz bikoiztu zala? Bikoiztu zala, hogeita bi edo olako zerbait, ez? Eta, apurba Felixek esan da buena, ez? Hasieran ni akordatzen az, gaina nobedade puntu bat zeukala, marrazki bizidunak izan arren be, lotxagadekeria handia zegoen. Eta are gehiago, akordatzen az, lehenengo 50 kapituluak edo Itziar Jauregik edo zuzendu zituela, oin produzio burue dana, edertraken, eta akordatzen az, elkarrizketa batzutan, batez bez sasoi hartan edo garai hartan, apur bate fuerte egiak edo zielako edo, ETBek zentsuratzeko esaten zion estudioari. Hau da, estudioak berak, ikusi behar zuen zer zan onargarria eta zer etzan, eta edo esaldiak aldatu edo direktamente irudi batzuk kendu. Elkarrezketa batzuetan ni akordatzen ez, hori, Goku txikitxo esan nien, ez dakit zer da lataka bea beste planeta bateko izan, ez dakit zer, da, orduan etzekien ondo bereizten mutilak eta neskak, eta norbaitek esan ziren, mutilak bolak dingilizka zituztenak ziela, eta neskak ez, eta orduan bea norbait berria ezautzen zauen bakotxia, lehenengo gauzi esan, hankatartik ikutu eta bolarik espazegoen, zu neska zara, eta bestela, zu mutila zara, ez? Da holako elkarrizketak egoten ziren, ez? Eta, hori, gauza berria zan guretzat be, ez? Badaletxe, ez? Hau zer biomientzako marrazkizunak edo, ordura arte normalian marrazkizunak beti ziren betikoa, ez? Onak, txarrak, borrokak edo ez, baina ez olako lotxagadekeria puntuarekin, ez? Eta Felixek esan da, hasiera, alde hortatik, politxe zan, ez? Gero, hasi zienean borroka askokin eta olako gauzakin, apur bate aspergarriagoa bihurtu zan, eta, lana da, eta itxen duzu, baina, klaro, batzutan, goitzeko sortzietan, aia gauta lehenengo, zi oiuka eta dana, eta gainera, doblatzerakoan be aspergarriagoa da, ez bakarrik, oiu egin behar duzulako, baizik eta batzutan, ez dauka zaitasun berezirik, oiuak eitxia, borroka oiuak eitxia, baina apur bat,
neketxue da, ze, kontrolatzen ibili bezu, oin fuertiagoa, oin ez dakitze, guk adlibak esaten ditugunak, ez? Baina, berez interpretazio aldetik ez dutzu emoten inolako, ez dakit, aukerari, gauza politxak egiteko, baizik egiten, oin oioen bihot, olako adlib asko erabiltzen dituzte japonesek, ez? Dena den, gauza bat esan behar dut, eta nik uste puntu globala dela, gutxi bera, euskarazko bikoizketan, justu adlibetan, estatu mailan egin dien bikoizketen artean, japonesa iaia kalkatuta egiten dituzten adlibak dira. Euskarazko bikoizketan. Zeuen adlibak. Bai, guzaiatzen ginen japonesesko, eta batzutan zalantzak genituen, ze, japonesek interpretatzeko duten modue apurba berezia da. Ez dakit nola, ez dakit esageratu egiak diezen edo niri asko gustatzen zait japonesesko berzioa entzutea, ez? Baina ez dakit, esan like, harima osua jartze dutela, eta olako gauzak egitxe dituzte, eta batzutan ez dakizu hori zelan baite trasladoen behar dan ona eta hemen beste modu batera egin edo saiatu behar duzun hori kalkatzen, ez? Eta, guk bide hori hartu genuen, japonesez holan itxema dute, gu bebai, eta bai, egia da ni inoz edo ikusoten nien dragoi bola erderaz bikoiztuta, hori, irutzen zitzaian etzala nire dragoi bola, ez? Zan da, betiko bikoizketa, erderazko bikoizketa estandarra, edo ez dakit nola zan, ez? Hor dago adibide bat, oin dala itxi bazen, urte biru urte solo egin genuen, auker izan genuen erderazko bertzinua entzuteko. Eta zan bertzino oso librea. Dragoi bola jeten? Ez, soroak soro. Esate arren, osea, zer erderazko nik egiten eman personaje bat, Jordi Estabeila, zera presento dira, hilzal. Eta, zelako askatasune, edo zelako libertadi hartze hurien bai testo esateko, bai interpretatzeko. Sarri, ezeukan zerikusirik originalrekin. Hasta tal punto, pertsonaiaren izenak. Efectivamente, egia da, Japonia produktuetan, violentzia beste modu batera erabiltzen dela, maitasuna, exageratuago, beste kultura bat da esken batean. Ez da Heidi, ez da Marco, ez da beste kultura bat da. Eta horren hori onartu egin behar da. Eta nola eure zelan egin horien, euren kulturara ekarri. Da izena bat, tetoko metoko, esate baterako, ez da? Da japonieraz ez eukan olako izenik. Eta ikusten zen zelako itzulpenak eta batzutan ziren nola japonieraz ez da ezer ez ulertuko, zelako libertadea eureke gure gurkien aiteko aprobetek katxondeo punto daño beba. Osa, originalari errespeto eza, edo errespeto gitxi, edo, Ja, baina aldiberian agian libertade hori hartuta originalaren espiritua mantentzen duzu hobeto. Hori da kontue. Batzutan, honen espiritua zein da. Adibidez, oin dragoi bola zetak haren egun hasi ginen bikoizten, ez? Eta lehenengo gauzia izan zen, Goku agertzen da, aita bala eta nagusi, ez? Aztie, baina nagusi. Baina Gokuk txikitako ahots bera dauka. Okerrezpan hau Andra batek bikoizten dago japonieraz. Eta txikitako ahots hori mantentzen dago. Eta hori izan, dragoi bolan agertzen zen kuriositateko bat, olako kontrasteak eta olako gauzak. Mutiko hau haundi eginda, gizon gaztie, baina gizona da, gizon dute dau, eta hala ere txikitako ahotsa mantentzen diote. Ni lehenko gunean, hori, lehenko teika egitxera joan nintzenean, jatorrizko ahotsa entzun da, niri urtetzen zitzaidan zan ume ahotsa jartzea. Eta akordatzen da, lehenko esaldia zan, tipo zuaitz baten bila segin, eta honesek balioko dit, holan esan nagoen. Da zuzendariak esan zen, baina ezke holan ingo dugu,
eske nik originala hola nintzun dut, eta, jo, baina eske, klaro, hori, nagusia da, eta, bueno, zuek esan, eta, bueno, azkenean erabaki zuten ahots normalarekin eitxia, oza, bueno, nire ahotsa normalarekin, ez? Nik uste dut batzutan behar dala hori, libertade hori, egiteko, hauek Japoniera sarri indabie, holako kontrasteak ez, da batzutan oso zoro ibiltzen die, oiuak eitzen, edo adlibak eitzen, edo holako kontrasteak erabiltzen dituzte, nik uste dut hori dala, kasu honetan, serie honen espiritua, nik uste dut hori jarretu beharko litzatekela, ez? Seriaren espiritua atxikitzeko. Hori da garrantzitsuena, batez ere, goi ikusleok, oin interneta dela da japoneraz ikusten duguna, gero itzultzen danean edo bikoizten danean, zuk esaten duten espiritua beste hizkuntz batean esladatzen. Hori izango litzateke. Eta, ia eske laugarren galdera, ia esan duzu, baino pixkat aldatuko. Dragoi Bola Z Kai esan duzu hori dela gutxi hasi zaretela bikoizten. Zein pertsonei berbera segitzen duzu egiten, edo beste berri bat eman dizuete bikoizteko? Niri Son Goku eman didate berriro be. Son Gokurek oso serie luzeak izan die, eta denboran be, dana batera ez da eitzen ez, ni akordatzen ez, Dragoi Bola izan nian, lehenengo ez dakit, igual etorri zen 50 kapitulo egin ziren, eta handik urte betera edo 2 urtera beste 50, eta orduan, bikoiztaile mundua be aldatzen doie bitarte horretan, eta batzutan repartuak ezin die mantendu denbora guztian, ez? Ni Son Goku txikia zanien neuk egin nuen, gero Son Goku haundi egin zan, eta neuk jarritxu nuen eitzen, baina orduan Son Gokuk semea izan zuen Son Gohan. Eta orduan eitzen nuen Son Gokurena, Son Goku aita, eta Son Gohan umie, baina apur bate jaleo handia zan, eta edo bat edo bestia. Eta orduan esan ziaten, zuke jarritu eitzen Son Gohan, eta Son Gokurena Joseba Etxebarria beste bikoiztaile batek egin zuen. Orduan, holan gelditu zen, Dragoi Bola Z-an edo ez dakit, Joseba Etxebarriak eitzen zuen Son Gokurena, eta nik Son Gohan. Son Gohan gero be, haundi egin zen. Gero nik doblaje hau zinituen 4 urtien, ikasten ibili nintzelako, eta bitarte horretan, Dragoi Bola GT edo beste kapitulo batzuk etorri ziren, Goku berriro agertzen zen txiki, eta orduan, ni enengoenez, Eba Ojangurenek egin zuen, eta Son Gohan Kepakuetok. Eta Dragoi Bola GT edo doblatzen amaitzen aizienerako berriro buelta honintzen doblajera, eta orduan nizatan txikirena inuen. Oin, Dragoi Bola Z Kai hasi gerenean, niri eman doztie Son Goku haundi dala, eta, baina beste personaje asko ez daude, adibidez, Dortoka Meixuarena itzen zauena Patxu Galdeia, hori jubila usan, aspalditxo, eta orduan edukein behar du, eta Krilinena adibidez eitzen zauena zan Mikel Martinez, Kafe Bilboko zea, eta antzerki munduan dabilena, Patxete Hileriarekin batera, eta baina, klaro, Mikel ez dabil doblajien, orduan oin ingo du Josu Diezek, Gipuzkoako dobladore batek, orduan nahiko aldatuta egongo da repartu ez, 22 urte pasau die, lehenengo Dragoi Bolako lehenengo kapituletatik ona, eta logikamente adibidez, narradori ebe lehen eguzkik egiten zuen, eguzki laster badoak igube bai, ja jubilazioa eta txomin bengoak hasi da egiten. Bentsat, bikoizketa berri bat izango da. Bai, eta ez bakarrik bikoizketa, baizik eta testuak adibidez be oso diferenteak diez. Nik uste dut Dragoi Bolaen euskarazko bikoizketaen berezitasun bat
ni ustez oso politxe izan zen Xabier Amurizak itzuli zituela lehenengo kapitulo pilo bat, ez dakit. 100 edo 200 edo... Zornotzarra bera. Zornotzarra bera, ez. Eta nik usteot, Amurizak Dragoibolak behar zuen toke eman ziola ika erabiltzen zuen, eta Xabier Leheko zera bilizala ika gainera uste dut. Ez dakit beste... Bueno, marxizunetan igual bai, baina, bueno, beste material batzutan erabiltzen zen, baina beti beldurrez edo, eta Amuriza sartu zuen inolako beldurrek gabe. Beak uste zaguinean behar zala sartzen zuen, beste batzutan zuka, eta beste batzutan berorik gabe, bai. Hoi izan ziren aintzindariak gero bikoizterakoan, batez ere, animea bikoizterakoan, hori erabiltzen zuten. Osa, kepea, Dragoibolarekin izan ziren aintzindariak ika... Bai, guztiz. Eta gaina Amurizak ez zuen ies egiten zailtasunen aurrien, ez dakit nola zen. Sarritan euskarazko itzulpenetan edo igartzen da, ez? Igual, gauza batzu, ez dira errazak itzultzeko, ez? Edo euskarak ondiokan landu beharreko arloak eta ditu, eta gauza batzuk batez ere hizkera kolokialean eta maila horretan, nik uste dute maila horretan daude arazoik latzenak, ez? Baina Amurizak ez zion zeri ies egiten, ez? Eta orduan mantentzen zuen originalaren espiritua, ez? Testuan be kritikak ere jaso zituen, claro, batzutan arriskoak hartzen zituen, baina nik uste dut orokorrien asmatu zuela oso ondo. Eta akordatzen ez ikabela eta akordatzen ez behin etorri ziela Laudioko ikastolako ume batzuk doblaje ikustera, eta andereñoak esan zigun, behitxu, Dragoibolari esker umeak hasi dira ika hitzen. Bestela egingo etzutena, Dragoibola entzun da, azkenean dana sartzen da, eta ohitzen za, eta euren artien ika hitzen hasita zeudela, ez? Horretan Amuriza izan zen ausarta gainera, Sarri berak akordetan azeran esatean, beti dana zen ea, tira, lagundu eta holako komodin modukoak, ez da? Eta hau ausarta izan zen. Gauzak gehiago erabili behar, beste freskotas. Amurizak registro guztiak erabiltzen zituen, dana euskera osue, osotasunien euskalki guztietako berbak eta espresioak eta sartzen zituen, bai euskera jasoa, bai B-maila edo euskera kolokiala, baina handu eta ningu eta dana sartzen zuen kutsa berean, eta dana baliabide guztiak erabiltzen zituen inolako zeri gabe, inolako mugari gabe. Batzuk horren aurrean ikaratu itzen ziren, baina zelan esan guzu hau hemen marxizun batzuetan, eta ez da... Markatu, esan behar da, hor ETB-ek kalitate kontrola dekola, eta batzutan izaten zen oso zorrotza. Eta horren zituzten onartzen, esamunde batzuk, edo esateko modu batzuk, eta Amurizak izan zen igual lehena apuntzen edo saiatzen, beste pausu bat. Ni akordatzen az, Amurizaen testuekin beti kapitulo bakoitzean gauza berri bat ikasten hauen, edo berba berri bat, edo esaera berri bat, edo ez dakite gainea, hori sartzen zuen, berdin dio Bizkaiko berba zahar bat, edo Zuberoako espresio bat, orduan beti ikasten zenun, zeo zer, ez? Amurizaen testuekin. Eta Dragoibolaz sartuta berriz, Zugokuren egingo duzu, oingo bertxio berrian, Doktor Kamaixu eta Felix, Vegetarekin... Vegeta, bai, ez da sekundari ere baten jo, baina bai, Vegetas jotake da, bilurnaz barrio kame jametola egine asterakoen dana izterrize urratuko ote duan, baina, ondo, gustora. Orduan, badakizue bintzat Vegeta, berdina izango dara, eta Dragoibolako Son Goku berriz, xebekuntzari emango zen. Bueno, Dragoibolaz aparte, animea ez da bakarri Dragoibola, gogoan duzue, guztuko izan duzuen beste animeren bikoizketaren bat, animea esan nahi dute Japoniarra edo gutxo gara berako. Ontxe zukiniko trailer edo laburbilketa horretan, gogora etorrez jata Holmesen egin ebanien hainbaten Vegetaren oso desberdine izango zan hainbaten
askoz be personajen pausau hau eta lasaiz jau eta hor matizek eta emoteko aukeri eguen, da nik hor asko disfrutu neba. Batez hori, uste dut, Vegeta gandik deskantzetako aukeri ukine balak. Nire asko guztu jetan One Piece. One Piece niretzat oso serie hona zan, detaile ugari eta aberatzak eukan musika aldetik, soundtrack, esaratak eta aldetik, marrazki aldetik uste dute beste pausu bat izen zala, guretzat nirentzat ikusi doazen marrazkietan, eta orokorrean nik uste dute oso serie ona zala One Piece. Jakin zuen, zu One Pieceen bai, xebe One Pieceen ez, baina One Piece dragoi bolaren aitzindaria dela. Jakin dezazuen oraintxe, por si acaso, igual 5 urte barru edo, eta gainera hori testu aldetik eta bebai ikuste dute gidoi ona zala. Zaindu egin zan hori bebai, saiatu ziren zaintzen itzulpenak eta errespetatzeko, originalak eta ondoen egiteko. Eta, nik uste dute onenetariko seria dela, nire gustera. Egia esan, ez dakite horra bertu die Blue Dragon eta horiek, baina egia esan etzaizkita asko gustatzen. Bai gustatu zitzen, baina ez doblaje, niri tokatu zitzen doblaje haitxik, baizik eta itzulpenak egin dituelako asko behintzat, zoroak zoro. Hori, nik eitzen nagoen personajea oso matxu edo hori, ez zaukan pixo hondirik serien, ez? Baina nik egin nituen itzulpen gehienak eta egia esan nire asko gustatzen zitzen, hori lotxagabekeria puntu hori eta gainera, erronka bat zan, ez? Askotan, guk erabiltzen genuen itzulpenak itxeko, erabiltzen genuen erre asko berzinua, ez? Eta, erderaz emoten zauen nahiko ondo lortuta zegoela, baina, batzutan erraza da esatie este pincho de tortilla está muy bueno. Está muy bueno esatie erraza da, baina este pincho de tortilla está que te cagas, ja apurra komplikatu hau da, euskaraz esatie, ez? Da hori zeukan, ez? Hori itzultzaile bezala, erronka bezala, eta bestetik, batzutan barre asko itxen dituelako, ez? Baina bestelako marzizunak, Blue Dragon da olakoek, edo anime ez da parte, esan nahi dut asko bikostu egin duzue, asko finean. Baina marzizunak edo... Marzizunak. Hombre, ni adibidez oindala gutxi genitun, baina zen estatu batuarrak edo kanadiarrak ez dakite, guztu Kanadakoa ziela, supermaltzurren ligak, adibidez Felizekin eta... nik hor gehiago disfrutatzen nauen. Zien hiru maltzur talde bat, eta nire personajea dira, urterre hutsa, baina ez dakit nola esan, inglesesko berzinoan nire personajea, eta danonak uste dut, esaldi bakoitzak intensio bat zeukan, orduan, hori zuretzat doladore moduan politxe da, ia lortzen dudan, intensio hori emotie, eta igual daukazu golako parrafadatxo bat botatzeko, 5 esaldikin, esaldi bakoitzak bere intensioa dauka, bata oiukatute dau, bestia opeka, bestia ez dakize, bestia barreka, eta gure profesioan ikuspegitik, ez dakit, nik uste eta aberatzagoa dela, ez? Eta justo kontrakoa, dala betxien gehiun Megaman, eta zan oso igualumientzako ikusgarriz izango da, baina oso eskaza. Dinote, argiegoan luzetziarren irudiak errepikatuta, oso pobrea esatiarren, berba indiartan nien berba, eta borrokan azten diezen enkargo bat dala hori produktori, eta bete egin dute hori ordu erdiko kapituluak edo nadala, eta pobre. Eta
euskarazko bikoizketaz aparte, gaztelaniaz animerik edo bikoiztu duzue? Nik neukez. Eta neupez. Nik bai. Guk galdakon ingenun, zelan zen, Ranma, ingenun, oso serie luzea, bai. Eta... Makina. Bai, eta beste baten bat bebai, eta bai, nik ez ditugu gogoratzen tituluak, eta nik desazten. Gogoratzen dut esan zenuela Minky Momon ere... Bai, eta Minky Momo, bebai, hori da, eta besteren bat, bebai, oso serie luzeak, eta bai, egin geniu zen erderaz, eta, bueno, baina gauza bera zan, azken batean zan, itzulpen asuntoa, eta, bueno, hori, saiatu errespetatzen originala, eta, nik hiru lau edo serie egin ditut erderaz, bai. Oso. Eta, bueno, oin zuek zerbait galdetu nahi bat diozuei gure bikoizlari famatuei. Zerbait galdetu nahi bat zuek? Ni ikusten duzunezko komunikazioan lizentziatua naiz. Eta gainera zehar ikusi dugu zure efeita atera da bikoizketaren gaia. Ez dugu irakasgai bezala izan, baina esan behin agertu da. Eta guztiok eretuakun euskaraz egin dut kartera. Guztiok eretuakun aurre iritzia zen. Euskarazko bikoizkariak oso gutxi zaretela, baina oso ona. Ez daukagu, iritzi objektiborik botatzeko aukerarik, ez daukagu. Bueno, eskertzekoa da lehenik eta behin, iritzi hori izatea. Bueno, gure kasuan beti lehen eduk ailetu dagoena, erderazko bikoizketa hor dago ondoan. Eta erderazko bikoizketak, gupaino, ibilbide luzi hau edeko ja jorratute, eta beti denik esan izen da munduko honen eta ereikue, honena ez bada izango dela hainbaten, Madrilen eta Bartzelonan egiten dena. Hori alde batetik erronka moduen, ez da bultzagarri edo izen dugu, bestetik batzutan batez behazitzeran konparazioek, gutzako gogortxuek ziren, ze, aldi ez zegoen, landa guztiz nik uste dut urtiek aurrera inala, pizkate batera, bide batera edo heldu gaiela neurri baten, da zu gen jozun komentarizue, horren adierazgarri, eta benetan barri do dinot eskertzeko edala. Batez profesional baten aldetik etorrike, edo profesionalizeteko puntuen dauen batetik, iritzi hori entzutie, eskertzeko da benetan, eskerrik asko. Oso. Sartzea? Bikoiztaile egitea, izatea? Bai, ez dagoelako lanik. Oso lan gutxi dago, hori alde batetik. Orduan, orain dauen plantilekin eta enpresak nahiko jente daukate. ETB bai, batzutan eskatzen ditu abotz barriak, barrizteko plantillak eta nozibin sartzen da baten bat, baina momentu hau igual egondanik etxarrena izango da. Baina alde batetik, bestetik errazena, eskapur bat kontradiktorio moten da, baina behitu gertatzen da. Gaur egun, eskola bat edo bi behintzat, badabizor Donosti behintzat, ez? Eta enpresek ez diote euko egin jente berria probatzeari. Hau da, zu joeten basa eskola horretara, eta, itxin badituzu kursillo batzuk, eta halako baten aurkezten basa enpresetan, eta, igual emokotzu aukera, probatxo bat egitxeko ja benetakua esan nahi dut, ez? Arazue da, ez dagoela lanik. Hoi momentu enten, hau desastru hutsa da, eta, hau ja loteria bat bihurtu da. Serie bat etortzen da, eta tokatzen bazaizu protagonista edo, personaje fijo bat serie horretan, lan inguzu, hilabete pare baten edo hirutan, eta urrengo serie etorriak. Asuntua da, bizi egin behar da. Eta orduan zer gertatzen da, behar duzu ordutegi libre bat enpresak egiten dutela, 8etatik 5etara, ez da? Zer gertatzen da, posibilia badaukazu, beste zeo zegaz kombinatzeko,
sabiz, baina, karo, asuntua da, disponibilidadea behar duzu, hori preste egoteko lan egiteko, eta bestalde batetik, lan kopuru bat edo lan potolo bat edo euki, hortik bizitzeko. Eta hori kombinazio hori zaila, ez da? Beste galderarik? Badiretik ez dagoela beste galderarik. Eskerrik asko etortzeagatik, da jakin dezazuela bikoizlari esan duen bezala estatuko bikoizlaririk onenetarikoak Euskadin daukagula, hori esaten dizuet. Eta, beste batean berriz ikusi ahalko dugula beste hitzaldi edo kolokio baten bikoizketari buruz. Gure detik den usteot iruron izenien botako duela hau. Gutzako benetan harrigarria da, holako jarraipena izen dabela gure bierrak ikustiek, gutzako benetan zerrera garratzea da batetik, bestetik zorizontzekue hartu dozuen bierra, trailer guztizek eta bat, eta zer esango dugu, gu irurope, euskaraz egin izendan bikoizketaren izenien, benetan, bizotzetik eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko, zorionak egindako lanagatik. Eskerrik asko, txalo de bat, mesedez.